Arratsaldeon guztioi eta eskerrik asko gaur hemen Gernikan gurekin egoteagatik. Gaurko hau ez da ezer ez delako amaitzen ikuskizunaren azken emanaldia bakarrik. Gaurkoa hitzordu berezia da. Azken emanaldi honi omenaldi xume, baina oso esanguratsu bat gehitu nahi izan diogulako. Azken hilabeteotan proiektu honek memoria historikoa gazteekin landu du. Ikasgelan, sormenean, gorputzean eta ahotsean. Eta gaur hemen, Gernikan, bide horrek zentzu berezia hartzen du. Izan ere, 80 urte geroago, iraganura ez da iraganeko kontu hutsa. Gaurko munduari ere begiratzen dio. Gerrei, erbesteratutako aurrei, gorrotoari eta faxismoaren itzulerari. Horregatik, gaur hemen dauden gerrako ume hauei, gure aitortza egin nahi diegu. Gure artean ditugu Clotilde, Carlos, Josefa, Alberto, Casimira, Polixene, Mirentere, Cecilia, Cruchita, Iñaki, Antonio eta Emilio. Zuei eta zuen bidez, erbestea, galera eta isiltasuna ezagutu zituzten haur guztiei gure errespetua eta gure eskerona adierazi nahi dizuegu. Eta bereziki azpimarratu nahi dugu proiektu honen indar handienetako bat gazteak direla erdigunea. Haiek dira memoria honen hartzaileak, baina baita transmisioaren eta sorkuntzaren protagonistak ere. Haiek dira lekukoa hartzen ari direnak. Ibarreko Landa BHIko gazteen hitzak entzungo ditugu orain. Ondoren, gaurko omenduei Inigo Arregiren artelan bat emango zaie oroigarri gisa. Eta jarraian, Elai-Alaiko dantzari gazteek dantzaren bidez egingo dute beren keinua.
Otxandio, 1926ko uztailaren 22, 75 hildako. Durango, 31 de marzo de 1937, 320 muertos. 1937ko apirilaren 26, Gernika, 46 tona lehergailu, 27 bombarderos, 32 cazas. 1937ko maiatzaren 6, Santurtziko portua, primera expedición al exilio de Habana, 2.273 niñas y niños. 21 de mayo de 1937, 3.900 niños parten en el Habana hacia Gran Bretaña. 1938, Saturrarango kartzela inauguratzen da. Hildako kopurua 121 emakume eta 56 ume. 22 de mayo de 1938. Hoy se cumplen 88 años. 795 presos escapan del penal de Ezkaba. Solo 3 cruzaron la muga. Datak ditugu. Datak eta zenbakiak. Zenbakiak finean. 1, 2, 3, 795, 2.273, 35.000, 40.000, números, cifras. Zenbaki asko ditugu, zenbaki handiak. Baina zenbat da 40.000? Bat, gehi bat, gehi bat, gehi bat. Nosotras no queremos quedarnos en esas grandes cifras. Guk zenbaki handi horien atzean zeuden begi txiki horiei aurrez aurre begiratu nahi diegu. Queremos ver sus rostros. Queremos mirarnos en ellos como si estuviéramos ante un espejo. Nondik gatozen ez ahazteko, nortzuk garen jakiteko. Para reconocer ojos en los nuevos rostros que llegan a nuestra tierra. Para reconocer esos ojos en todos los rostros de esos pueblos arrasados por el odio. Palestina, Sáhara, Líbano, Siria, Kurdistán, Cuba. Queremos ver detrás de los números. Zenbakien atzean, Maria Luisa Ruizen kuraia ikusi nahi dugu, bere neba lapurtua bilatzeari sekula utzi ez diona. Queremos ver tras las cifras la conciencia de clase de José Sobrino, que a sus 14 años no quiso estudiar en un prestigioso colegio de Inglaterra, porque él no era un señorito. Él era de Baracaldo y comunista. Su sueño, trabajar en Altos Hornos, como su padre. Zenbaki horien atzean beste hainbeste aurpegi ikusi nahi ditugu. Historia ez delako zenbaki multzo bat. Historia jendea da. Eta jende horren kezkak, beldurrak, ametsak eta ilusioak. Aurpegiak, begiak finean. Y en esos ojos vemos resistencia, inconformismo, compromiso, una forma de mirar este mundo. Eta guk, begi horietan begiratu nahi dugu gure burua, gu zuen ondorengoak garelako. Gu zuen lekuko hartzeko prest gaudelako. Horregatik, eskerrik asko. Eskerrik asko, Clotilde Agirre Sagastume. Eskerrik asko, Carlos Charro Rodríguez. Josefa Canibe Arnaiz. Alberto Amorrortu Echabe. Casimira Castro Gómez. Polisene Arguiarro Fernández. Mirentere Olaeta Torresuri. Cecilia Mintegia Zabalgogeaskoa. Cruzita Echabe Garro. Iñaki Astigarraga Uriarte. Antonio Martínez Fuentes. Emilio Aperribai Ikaza. Eskerrik asko. Ezin dugu ahaztu, ez zaituztegu ahaztu gura, gu ere, zuen memoria garelako. Omenaldiaren une hau partekatu ondoren, ikuskizuna hasi aurretik eskerrak eman naiz dizkiogu
Intxorta 1927 kultur elkarteari, proiektua sortu eta bultzatzeagatik. Parte hartu duten 5 ikastetxeei eta haien komunitateei, ikasle, irakasle eta familiei, funtsezko implikazioa izan dutelako. Iurretako Juan Orobiegota BHI, Zumarraga Urretxuko Iparragirre BHI, Duranako Ikasbidea IPI, Durangoko Fray Juan de Zumarraga BHI eta Bilboko Ibarrekolanda BHI. Eta azkenik, proiektu honetan lagundu eta babestu duten erakunde eta eragileei, Laboral Kutxa, Bizkaiko Foru Aldundia eta Gipuzkoako Foru Aldundia, eta Durango, Donostia, Gernika eta Gasteizko udalei, baita Barakaldoko Sasiburu Euskara taldeari ere. Ezin ahaztu proiektuaren atzean dauden 10 talde memorialistak. Babes publiko eta pribatu horri esker eginda posible memoria, hezkuntza eta sorkuntza uztartzen dituen egitasmo hau aurrera ateratzea. Orain bai, ezer ez delako amaitzen ikuskizunari emango diogu hasiera. Gaur ikusiko duguna ez da soilik emanaldi bat. Gazteekin egindako transmisio prozesu baten emaitza da. Memoria historikoa gaurko begiradarekin lotzen duen sormen kolektiboa. Eta amaieran, ikuskizuna bukatutakoan, Beñaten Beitak emango dio itxiera gaurko ekitaldiari bertsotan. Eskerrik asko bihotzez gaur hemen egoteagatik eta une hau gurekin partekatzeagatik. Amalia Arregi naiz, Bilbokoa. 1928ko abendua zen, hotz egiten zuen. Ume reklamatua ginenez, Paristik Hondarribiara eraman gintuzten. Bidean, sekzion femeninako andra batzuek mespresuz esaten ziguten, Rojas, ¿a qué fuisteis tan lejos? Hondarribian, auxilio sozialeko etxean eduki gintuzten. Beso altzaturik, Kada al sol abestu behar genuen, abestu ezik, ez zigutela jaten emango esaten ziguten. Oea mantatxiki baino ez genuen, eta hotzi kadagarria pasatzen genuen gauez. Monja batek afaria ekarri zuen. Kafea eta ogi beltzati bat, baina etzen denentzat iritsi. Ni afaldu gabe geratu nintzen. Hurrengo goizean, patioan egon behar izan genuen, hotzez dardarka. Eguerdi aldera ama etorri zen etxera eramateko. Ama ikustean negarrez hasi nintzen. Lasai, Amalia, ja amaitu da dena. Baina ni banekien, etzela amaitu. Una contienda entre la civilización y la barbarie. No es una guerra, es una cruzada. ¡Extra, extra! ¡Guernica arrasada por el fuego!
La barbarie rusa separatista, impotente para contener el avance arrollador de las tropas españolas, redujo a escombros la ciudad de Guernica. ¡Españoles! ¡No desmayar! El movimiento emprendido en España contra los destructores de la nación es arrollador. La victoria ya es decisiva. ¡Extra, extra! Las tropas nacionales están entrando en Bilbao. La enseña nacional ya ondea altiva en el balcón principal del Palacio de la Diputación. El ejército español, fiel depositario de las virtudes de la raza, ha triunfado rotundamente. Es más, la victoria no ha de tener la labor depuradora que el país necesita. ¡Arriba España! ¡Arriba! En el día de hoy, cautivo y desarmado el ejército rojo, han alcanzado las tropas nacionales sus últimos objetivos militares. La guerra ha terminado. Lege bat bidegabea denean, jokabiderik zuzenena desobeditzea da. Mahatma Gandhi. Antigona irakurri dut eta gustatu zait. Nik ere irakurri dut, baina ez zait asko gustatu. Oye, eta Markel? Mutila hobeti beratu. Arratsaldeon. Joder, Markel, ze serio hartu duzun Kreonteren papera? Hasi egingo gara. Ediporen semebiak, Eteokles eta Polinices egun berean hil dira. Elkar hil dute. Ez dugu beraz erregerik. Nire odol hurbiltasunagatik, orain nik, Kreontek, hartuko dut boterea. Eta hau da nire lehenengo legea. Eteokles herriaren alde borrokan hil dena ore guztiarekin lurperatuko da. Polinices traidoraren gorpua ordea ez da lurperatuko. Ez da negar egingoaren alde. Sakur eta Belen janari izango da. Nire agindua da. Eta norbaitek nire agindua desobeituko balu, biziarekin ordainduko luke. Entzun alduzu estrategak hiriko herritar guztiei agindu berri dien ediktua. Ez Antigona ez dut berririk izan. Ez pozik ez tristuraz gure binebak galdu genituenetik. Kreontek gure neba bati lurperatzeko ore guztiak eman dizkio, baina bestea lotzagarri utzi du. Esaten dute, Eteokles lurperatua izango dela ore guztiekin. Baina Kreontek debekatu du Polinicesen gorpua lurperatzea, baitaren alde negar egitea ere. Hor utzi behar dute, mendian, txakurren eta igaztien esku. Eta ediktua apurtzen duenari, harrika hilko dute, hirian. Horra hor egoera, orain zuk erabaki behar duzu, beraien orea defendituko duzun, ala lotzagarri utziko dituzun. Antigona, zer asmo arriskutsu duzu, zertara doa zure gogoa? Zure laguntza izango dut, pentsa ezazu. Lagunduko didazu gure neba lurperatzen. Baina, lurperatu nahi duzu Kreontek debekatu duela jakinda? Bai, nire neba da, eta zurea ere bai. Ez izan eroa. Gauzak horrela badaude nik ezer egin edo ez egin, zer lortuko genuke? Ezin dugu Kreonteren aginduaren kontra joan. Tiran horrek ez du almenik nire zenideen eskubideak kentzeko. Lagunduko didazu. Ez, bi emakume gara. Ezin dugu gizonen aurka borrokatu. Haiek dute boterea, haiek agintzen dute, eta obeditu egin behar tzaile. Ez daukaz zentzurik guztien kontra ekiteak. Bore nahikoa da. Ez dut pertsona jau soportatzen. Zelako koldarra eta zelako erregela. Aizpari lagundu altzionean ez zuen ezer egin. Kreonte osaba fasistaren beldur zelako. Iraindu gabe. Anda. Eta Antigona eriotzigorrera kondenatzen dutenean, negarrez hasiko da. Ai, nire aizpa maitea! Hobe zuen Kreonteren tiraniari aurre egin izan balio. Izmenek, Kreonteren boterearen beldur zen. Horregatik ez zion desobeditu. Eta zer lortu zuen? Geratzen zitzaion zenide bakarra galdu zuen eta bere sinesmen guztien kontra joan zen. Injustiziaren aurrean alde batera begira jartzen bazara, injustizia horren konplize bilakatzen zara. Eta kitxo nik ez dut honekin jarraitu nahi. Baina Leire, literatura azterketa bihar da? Ikusten duzue, esto con Creonte no pasaba.
Propaganda oro, ulerkorra eta simplea izan behar da. Konbentzitu nahi ditugun pertsonetatik inozuenak ere ulertzeko modukoa. Jende masen ulermen gaitasuna mugatua da, eta gainera, ahazteko joera handia dute. Goebbelsen propaganda naziaren edapen printzipioa. Entzun aldituzu minezko melodiak erortzen, egiazkoak dira jakineza eta bortxa, egiazkoak dira beldurra eta etxia, zutani bezala, bizitzarratuak bezala, madarikatuak! Gaiztoa beti zorrotza, garratzak, zure hitzak, te balaino. Goebbelsen distortzioaren printzipioa. Edozein anekdota, txikia izan arren, mehatxu larria bihurtu. Jendea ikaratu dadin, eta askatasuna urratzen duten segurtasun legeak eskaditzan. Hortaz, hau da gaztetzea! Ez duen ezagutzen? Bai, arraro egiten zaite bengoa izatea eta inoiz egonez izana gaztetxean. Ba, ez dakit? Ni behin baino ez dugun. Itzaldi baten. Egu guapoan farrak egiteko, Farra hemen. Hau delinkuenten kobazuloa da. Bestei etxea lapurtzea ondo dagoela pentsatzen dutenena. Baina zer dinozu? Zer da okupazioa? Beste baten etxean sartzea eta etxea lapurtzea. Etxetik ateratzen zara ogia erostera eta itzultzen zarenean. Okupa batzuk etxean sartu eta etxegabe uzten zaituzten. Eta hori kriston arazoa da gaur egun. Ala ez duz ikusi zenbat bideo dauden, sare sozialetan, eta zenbat alarmera arki telebista. Bai, lehenengo egunean irakurri noen okupazio kaso asko daudela herri honetan bertan. Bai, neuk ere irakurri ditut albiste horiek. Eta hasteko hor trampa bat egiten dute. Bi delituak nahazten dituztelako. Allanamiento y usurpación delakoa. Allanamiento da norbait zure propietatean sartzen denean normalean zerbait lapurtzeko. Eta usurpazioa da norbait zure propietatean sartzen denean bertan geratzeko asmoz. Hori litzateke berez okupazioa. Baina sare sozialetan bi delitu horien datuak nahazten dituzte jendea larritzeko. Berdi izan. Kontua da zure zera zaretartez daitezkela eta gobernuak ez duela ezer egiten jende hori botatzen. Hori ez da egia. Zuogiaren bi ateratzen bazara eta norbait zure etxean sartzen bada, poliziak minutu baten aterako luke pertsona hori. Ezberdina da, etxe hori utzik baldin badago. Euskal Herrian okupazio ehuneko 87 jabi handien propietate hutsetan egiten dira, eta ez langileen etxeetan. Baina lortu dute ere, pobreek okupazioaren beldur izatea. Ba, niri okupazioak ez dit beldurrik ematen. Askoz gehiok kezkatzen hau bankuak etxetik botatzea.
Etxean gorriak ikuste ditugu bankoaren mailego ordaintzeko. Erriko familia bat etxe gabetxe arrizkoan dago. Kartelak eta guzti bilutuzte herrian. Nire auzokideak dira. Ta hori da benetazko arazoa. Askoz etxe gabetxe gehiago daude okupazioak baino, eta horretaz ez dute sare sozialetan hitz egiten. Bai, eta horretarako dute alarmarik saltzen. Hiria pisu turistikoz bete dute. Putre fondoi gero eta etxe bizitza gehiago usten diet erosten negozio egiteko. Baina kontuz, etxe bizitzaren arazoa okupazioa da. Venga ja. Horrela gazteok ezin izango dugu inoiz pisu bat alokatu. Ta noski, etxe bat erostearen naia, vamos, zientza fikzioa. Bai, arazo larria da. Beste egunean telebistan ikusi nuen bizitegiko bat esaten 2000 pertsona Euskal Herrian egiten dutela lokalean egunero. Joder, eskerrak etxe bizitza bat izatea eskuide bat den. Bai. Bueno, lana antolatu behar dugu, ezta? Joder, chaval. Joder, naskatuta nago nelako proiektuekin. Nahiago nuen asko izio erakaslea. Baina zer dinozu? Astunutzaz, Puto pelma. Egunero gauza bera. Berak berba eta guklo. Ta gero, ebaluazioa maieran dena buruz ikasi, azterketan bot... Zer? Bueno, a ver. Buruz ikasi. Horretarako dago... Mr. Txatik! Bada, niri gustatzen zitzaidan. Oso ondo azaltzen zuen, eta klasean adibonez gero oso ondo eta hona zen. Zuen poian hau txezererako. Oie, tio, ez izan ume monkoa. Noiztik tatzarra ikastu nahi itatea. Munduko gazte askok edo zer emango lukete guk daukagun sortea izatea gaitzik. Bai. Gainera proiektu honekin gauza asko ikertzeko aukera izango dugu. Elkarrekin eta gure modura, inoren txapa aguantatu gabe. Eta honena, azterketarik gabe. Hori bai. Gainera beti eskatu ahal izango diogu laguntza Mr. Txatiri. Hostia, oier, ze pesau asarentzatirekin, Pero, ¿qué dices? Si Txati da el puto amo. A ver, ChatGPTek den egiten digu. Klaseko gauzak, azterketak, etxerako lanak. Txati kriston fitxajea da. Bakarri falta zaio gurekin parrandan etortzea. The Txati's on fire. Txati's on fire. Txati's on fire. Venga. Ez pipatuen beste. Azterketarik ez, baina gaia txapa bat da. Getako umeak, nori interesatzen zaio hori. Benetan be. Zea zela zaigu guri orain dela 80 urte gertatutako zerbait. Eta zehaztunak diren zaharrak garai horrekin. Gerra, Franco, Hitler... Nori interesatzen zaio movida hori. Pripitillo parka poien pasatuago daude. Pasatuak. Zuk ez dituzu albisteak irakurtzen ala. Fasismoa hementxe bertan da. Trump, Netanyahu, Milei, Abascal, Vito Quiles... Sare sozialetan gorrotozko diskurtsoak nondai. Arrasakeria, eraso matxista eta homofobak, euskarafobia. Eta diskurtso horiek gero eta zabalduago gazte batzuen artean. Ja, nik ez dut ulertzen nola langileek eman aldien botoa olakoei. Eta zergatik ezin diete langileek boto eman olakoei. Ba horiek parlamentuan beti boskatzen duterako langileen kontra eta beretzen alde. Adibidez? Adibide pilo bat daude. Adibidez, jubilatuen pentsio igotzearen kontra, soldata minimoaren igoeraren kontra, ailokairu inpresioak ez dituzte mugatzen bezartzen dugu. Gainera, ideologia beti violentzia erabiliz inposatu dute. Begiratu zer gertatu zen hemen 36an. Edo Palestinan oraintze bertan, hori da. Kontuz, migrantea eta bertxalea. Hasi da mitina! Azteko, zuni bezain etorkina zara. Enara Moreno? Ez ira mazurretora modak Extremaduratik etorri? Nireak geldizetik. Ba hori, nire aita Palestinatik. Motiboak berdinak. Zaska! Tia, enraiatu. Gure historia ezagutu behar dugu. Nire aitzitzen duenik beti esaten du. Gure historia ezagutu behar dugula bestela, errepikatzera kondenatuta gaudela. Batzuk diferentearen beldur dira. Eta horregatik jokatze dute gorrotuz. Batzuek ez dakiten hortzuk diren ez da nondik datozen ere. Ba niko ez ondo dakit nor naizen. Ni Markel naiz. Markel Goitia Ezkurdia. Alias, el Piras. Bueno. Gaia, solala ez. Guk lana ondo egin behar dugu. Nik nota behar dut medikuntzan sartzeko. Pesada la puta nota. Bai, hobe dugun lanarekin lehen bailen astea. Zeirutzen zaizue bakoitza bere kabuz esten bada gerrako umei buruz ikertzen, 28koa, bai? Bai, ondo, bakoitza bere etxean bere kabuz informazioa bilatu, urrengo ostiralean berriro elkartu eta informazioarekin zer egin pentsa dezakegu.
Ados. Vale. Enara? Venga, vale. Piraz, ulertuta? Bai. Ja, beraz. Nuestros valientes legionarios irregulares han demostrado a los rojos cobardes lo que significa ser hombres de verdad. Y de paso también a sus mujeres. Esto está totalmente justificado porque estas comunistas y anarquistas predican el amor libre. Ahora por lo menos sabrán lo que son hombres y no milicianos maricones. No se van a librar por mucho que berreen y pataleen. Antes de almorzar, una niña fue a jugar, pero no pudo jugar porque tenía que planchar. Si planchaba así, así, si planchaba así, así, si planchaba así, así, si planchaba que yo. Martes antes de almorzar, una niña fue a jugar, pero no pudo jugar porque tenía que limpiar. Si limpiaba así, así, así limpiaba así, así, así limpiaba así, así, así limpiaba que yo. Miércoles antes de almorzar, una niña fue a jugar, pero no pudo jugar porque tenía que lavar. Si lavaba así, así, si lavaba así, así, si lavaba así, así, así lavaba que yo. Jueves antes de almorzar, una niña fue a jugar, pero no pudo jugar porque tenía que coser. Si cosía así, así, si cosía así, así, si cosía así, así, así cosía que yo gané. Viernes antes de almorzar, una niña fue a jugar, pero no pudo jugar porque tenía que barrer. Si barría así, así, si barría así, así, si barría así, así, si barría que yo gané. Sábado antes de almorzar, una niña fue a jugar, pero no pudo jugar porque tenía que guisar. Si guisaba así, así, si guisaba así, así, si guisaba así, así, si guisaba que yo la. Domingo antes de almorzar, una niña fue a jugar, pero no pudo jugar porque tenía que rezar. Así rezaba, así, así, así rezaba, así, así, así rezaba, así, así, así rezaba que yo la vi. ¡Eh! Propaganda ideia kopuru txiki batera mugatu behar da, eta behin eta berriz errepikatu. Gezurra, nahiko maiz errepikatzen bada, azkenean egia bihurtzen da. Goebbelsen orkestrazio printzipioa. Zenbat alkit jarri behar dituen guzti gora bera? Jarri batzuk eta gero jendeak hartuko ditu izan beharko. Bale. Horrela, como bilaretan edo? Bale. Ikusi duzue bideoa? También hay violencia sobre el propio hombre, de hecho también sufre incluso más agresiones que nosotras, ¿sí? Pero también hay violencia sobre el propio hombre, de hecho también sufre incluso más agresiones que nosotras. Tipo honek ez du lotu, ya te digo. Hain gaiztoa izango ez balitz, tonta dela esango nuke. Manosferako matxipirul hori betiko leroa. ¿Qué pasa, bro? Gizonok ere jasotzen dugu violentzia. Gu ere bortzatzen gaituzte. Venga, ja. Baina zergatik azterretzen zarete. Esan duen ez da gezurra. Soilik esan du gizonok ere jasotzen dugula violentzia, besterik ez. Hala, Markel, venga. Zer, egia da, interneten estadistika pilo bat daude. Begira, Markel, mezu hori guztia zeutu dituzte feminismoen hortan juteko. Ta nahi baduzu, demostratuko dizut. Vale. Atera mugikorra. Eta galdetu zure lagun hartzatiri ea zenbat emakume eta gizon hiltzen dituzte urtero munduan. Hemen dago. Naciones Unidas. Oficina de Crímenes y Drogas. Estudio Mundial sobre el Homicidio. Orduan. Vale, hori da. Munduan gertatzen diren hilketen biktimen 80% gizonezkoak dira. 20% emakumezkoak. Ikusten!
gizon askoz gehiago hiltzen dituzte emakumeak baino. Eta nortzuk dira hiltzailea. A ber. Hostia. Hiltzaile gehienak gizonezkoak dira. 185. Hiltzaileen 185 gizonezkoa. Ba, tio, argi dago arazo bat duzuela. Txikitatik gauzak ostiaka konpontzen direla esaten duen eredua igual birplanteatu beharko litzatek, ezta? Galdetu itzateri, ea, hildako emakume horiek nork hil zituen. Hildako emakumen erdia, bikote sentimentalak edo familiako gizon batek hil zituen. Gizonen kasuan berriz, hiltzaile ez ezagun bat izaten da. Ia kasu guztietan. Orduan emakume horiek emakume izateagatik hil dituzte. Gizonak aldiz arrazoi ezberdinengatik, delinkuentzia, gerra eta violentzia ez da hor geratzen. Nortzuk dira bortzatzaileak? Nortzuk dira bortzatuak? Nork jasote ditu tratu txarrak etxe barruan? Nork egin ditu tratu txar horiek? Badago bortizkeria berezi bat emakumeen kontra, ala ez? Ba bai. Galdera gehiago egin daitezke. Nork egiten ditu soldatarik gabeko etxeko lan gehiena? Nork egiten ditu familia barruko zaintza lana? Nork kobratzen du gutxiago lan berdina egiteagatik? Nork kosifikatzen dute eta bilakatzen dute sexu merkantziak? Argi dago, emakume itxateagaitik violentzia jasotzen dagula. Eta violentzia hori gizonek egiten zutela. Beraz horrek izena deko, ezta? Violentzia matxista. Bale, ulertu dut. Hau supremazisten gauza tipikoa da. Privilegiatuak agertzen dira, baztertuak eta zapalduak eurek balira bezala. Begiratu Palestinan. Israeldarrak kanpotik etorri. Palestinarrak bere hietzetik bota, lurrak kendu, suntzitu, tirokatu, bombardeatu, baina kontuz. Palestinarrak dira terrorista. Ja. Eta gauza bera hemen hizkuntzarekin. Lan batzuetan, euskara ezagupenak eskatzea, euskara inposatzea da. Baina gero, denek gaztelania ondo jakin behar izatea eskubide. Ja, Euskal Herrian euskara inposatzea. Txungo pastel. Ja, tokaz. Beti da gauza berdina. Matxakatuta gauden hau protestatzen dugunean, orduan gara inposatzaileak, terroristak eta feminaziak. Ara, joan daitezela pikutara. Aurkitutako hezurrak eta haragi zatiak elkarri lotuz, egin dugu txabola, euritik babesteko. Baina itoginak ditu azalak. Ura sartzen da, bala zuloetatik. Nera izpa txikia, Josefina Lamberto da. Nera izpa hundia, Pilar Lamberto. Nere ama, Paulina Joldi. Ta nere aita, Vicente Lamberto. Ni, Maravillas Lamberto naiz, ta 14 urte ditut. Ezetz, Paulina, ezetz! Nire zitin nire txetik botako! Vicente Arren, entzuidazu, zure atoz! Arriskoa eta zurekin batera gu ere, ies egin behar dugu! Ez dute zer gaizki egin ies egiteko! Ez du larra batzean utziko! Zer ari gertatzen, zergatik ari zaret ez da baidatzen. Pilar! Eraman zura izbaldo gelara! Vicente, fasisten zerretan zaude, asamblea sozialistatik irtetzen ikusi zaituzte, ez da konturatzen? Ostikoz bota digute atea. Zein dira deitu gabeako zena. Agura izpaketa zenitarteko guztia. Zein dira oiuka mintxo direna. Norbaitek oroituko ditu etorkizunean, hausturaren zingira hontan gertatuak.
zaren bigarren izenan. Zein dira deitu gabe datozenak. Gogoan dut orain aspaldiko alkua. Espia erraren miraberea. Da norbaiteko loituko ditu etorkizunean. Hausturaren zingira hontan ito dituztenak. Abesti berriren batean, zuaitzaren azaletan, argalezi jaruretan, iuntzean. Ostikoz bota digute atean. Zein dira deitu gabe datozenak. Agura izpaketa zenitarteko guztiak. Agur lagunak ta jolasten ginen tokiak. Adio, enela raga maitea. Da norbaiteko loituko ditu etorkizunean. Hausturaren zingira hontan ito dituztenak. Abesti berriren batean, zuaitzaren azaletan, herriberako izarretan, Nafarroan, Nafarroan, Nafarroan. Terrore frankistek, Larragan, eragindako beraren, eta beste 45 eraien oroimenean eta ohorean. Guk ez dugulako barkatuko. Ixo, atea jo dute, zaude geldik. Zure bila ari dira, oraindik. Bueno, irakaslearen arabera 35.000 ume atera ziren erbestera. Datuak harrigarriak dira. Lanean argi utzi beharko genuke zer dela tatera ziren hainbeste ume Euskal Herritik. Argi dago, arrazoi nagusia beldurra izango zela. Eta ikusita fasistek Nafarroan egindakoa? Entzun. Mola generalak Nafarroako alkate fasistei emandako agindua. Hay que sembrar el terror. Hay que dar la sensación de dominio, eliminando sin escrúpulos ni vacilación a todo aquel que no piense como nosotros. Nada de cobardías. Represioa basatia izan zen. Fusilamenduak, kartzela, bortxaketak, asko kalde egin zuten. Nafarroan ez den gerra fronterik egon. Eta hala ere, 3.500 pertsona hil zituzten. Askoren gorpuak oraindik agertu barik daude. Normala jendea beldurtuta egotea. Eta hori gutxi balitz. Bizkaian eta Gipuzkoan egondako bombardaketak. Poblazio zilearen kontra. Europan lehen aldiz. Claro. Eta orduan, odegaitik bidali zituzten umeak erbestera. Yep. Opa, Markel, berandu, ez da? Bueno. Eta bien? WhatsApp bat diali lehen pizka berandu helduko dela. Eta beragabe hasteko esan dit. Beragabe hasteko. Orain dela ordu erdi hasi gara, Tira, jarraitu egingo dugu.
Zerbait aurkitu duzue bombardaketei buruz? Bai, ni Gernikako bombardaketari buruzko argazkiak, bideoak eta dokumental bat aurkitu dut. Oso interesgarria da. Nahi baduzue, gero pasatuko dizuet. Bai, hori izan zen bombardaketarik larriena. Gernika guztia suntzitu eta 100 pertsona hil, baina bombardaketa gehiago egon ziren. Nik Durangoko aurkitu dut. 1927ko martxoaren 31koa. Dirudienez oso gogorra izan zen. Eta Gernikakoan bezala, poblazio zibilaren aurka egin zuten. Orduko datuen arabera, 320 pertsona hil egin zituzten bertan. Gauza bat ez dut ulertzen. Hauek izan bat ziren poblazio zibilaren kontra egin ziren lehenengo bombardaketak, zergatik Europako orduko gobernuek ez zuten ezer egin. Ez zuten ezer egin, eta handik 2 urtera, Europa osoa bilakatu zen Gernika erraldoi bat. Eta zer egiten ari da Europa oraintze bertan, Palestinako genozidearen kontra. Ja. Behar bada, laizter, mundu osoak Gaza erraldoi bat bilakatu daiteke. Macho, Eta zuk Markel zer, aurkitu duzu zerbait? Ba, egia esan, ez dut astirik izan. Oso lanpetuta ibili naiz. Bai, zigo. Hostia, tio, lana denon artean egiteko da, Baina eske gainera, zuek esan dituzue bombardaketa guztiak. Gernika eta Durango, listo. Horekin lan eginda dago. Baizera, Markel, askoz gehiago egon ziren. Bai. Bai! Interes pizka bat ipiniko bazenu, zeukera arkituko zenuke zerbait. Bale, hurrengoan zerbait bilatuko dut. Bai, fijo. En fin, behar bada, poblazio zibilaren kontra egin ziren bombardaketen zerrenda egin dezakegu. Eta horrela erakutzi hori izan zela arrazoia umeak erbestera joateko. Lasai, Peña! Horretarako dago Horretan guztian pentsatu dut. Zerrenda bat egin beharrean, Euskal Herriko mamu batean kokatu ditzazko bombardaketa. Horrela, ikusgarriagoa geratuko da. Eta purpurina eta guzti. Noski. Oier, baina zuk daturik bilatu duzu. Datuak? Ez. Otro. Baina norbait enturatu behar zen diseinuak, ezta? Ezin du nik dena egin, begira. Euskal Herriko mamu bat eta koneko zintxetak ekarri ditut. Baina, Oier, bila bat... Utzi. Ea zer esaten duen. Beha Marke lagundu. Zuke utzi mapari. Eta hori zintxetak kokatuko ditut. Hau supercool geratuko da. Vamos, esto no me lo pierdo. Venga, nezka, juna esaten bombardatutako herrien izenak. Oier. Bai? Itxin. Uste dut, ez duzula txintzetan ekorik izango, Nola ez. Kaja oso bat ikarri dut, Hemen egun txintzeta gehiago ongo dira, lista. Oier, 1000 bombardeak eta baino gehiago egin ziren Bizkaian eta Gipuzkoan bakarrik. Listo. 1000 bombardaketa. Bai. Eta poblazio zibilaren kontra egin zituzenak menuz nahituko markatzen? Hori arazoa lerdo. Gehienak poblazio zibilaren aurka egin zirela. Bilbo adibidez 28 aldiz bombardatu zuten. Jode, Bilbotarrekin. Dena egin behar dute lograndela. Ba, Bilboko puntutxoaren gainean 28 txintxeta ipintzea... Txunko pastel. Guztira, 86 herri bombardatu zituzten. Eta asko behin baino gehiagotan. Donostia 10 aldiz, Getxo 11, Eibarre eta Barakaldo 10, Markina 13 aldiz, eta zerrenda luzea. Eta hildako asko montziren? Ez dakit, datorien bilan nabil. Uste dut nahikoa izango dela bombardaketa larrienak kronologikoki zerrendatzen baitugu eta zenbat biktima egon ziren adierazi. Bale, Alemaniarrek eta Italarrek bombardatutako Durango eta Gernikako datuak baditugu jada. Alemaniarrak eta Italiarrak Gernikan? Bai, Oier, bai. Baina zu non bizi zara. Hitler eta Mussolini Frankoren aliatuak izan ziren. Eta horren abiazioa bidale zuten frankistei laguntzera. Ezen hori ikusi nola orain dela hilabete batzuk etorri zen Alemaniako presidentea Gernikara bombardaketengatik barkamen eskatzeko? Bai. Etaren ondoan Espainiako erregea. Baina horrek ez zuen barkamenik eskatu. Bai, beraita bezala egin alzuen. Lo siento mucho, me he equivocado y no volverá a ocurrir. Beste bi horiek baino denago, beste bombardaketa handi bat. Bilbo, 1926ko irelaren 25 eta 26an. 86 hildako eta 650 zauritu. Egon,
gerra osoko lehenengo bombardaketa aurkitu dut. Otzandio, 1936ko uztailaren 22an. Gerra hasi eta 4 egunetara. Hemen azaltzen du. Otzandion jaiak ziren eta antza horretik abioiek propaganda bota zutenez, abioiak ikustean, umeak plazaran zioan ziren korrika paperen bila. Baina, orduko hartan, ez ziren papera. 71 hildako. Hoietatik 24 umeak ziren. Txerri zikinak. Ostia, zeo zer entzun dut niretzean horren inguruan. Ze Otzandio, nire aitoan amonen herria da. Bueno, eta Berraititerena. Berraitite bizirik daukazu. Bai. Eta zenbat urte ditu. Joder, ez dakit. 95 edo, super zaharra da. Ai, que mono. Zer? Markel, 95 urte baldin baditu eta Otzandioko bada, agian, bombardaketa egunean horregongo zen. Ostia, benetan. Oroitzen dugun hori gara. Ez galdetu beraz, zergatik ez zintudan nire besoetan tinkoago eutxi. Ez galdetu, zergatik enintzen eriotzaraino oldartu, nigandik banandu zintuztenen kontra. Aranguren erdiko baserrizen bizi ginen. Nire aite, nire ama, nire bi aiztak, eta ni, 9 urtekoe. Nire aitek Juan Cruz Kaiestegi deuka izena. Apaiz ezer, nosko? Eta nire amak Paulina Atxa. Altza, nahi gizona, pazientzia! Eta nire aiztak Juanita eta Marina die. Juanitak 14 urtekoz eta Marinak 5. Deitu, nik bildu dodaz. Ze bolita, kematen oztezu bat. Vale. Gugaz, bizi izan Angela Otadui, gure lehen guzine, 25 urtekoe. Gau, familia, zelan egune. Ondo, Angela, lagundu. Aike, basic sartzen. Nor da? Gabon, barkatu. Arratera etxeketik sartu di, hemen ez duzue lekurik eukingo. Bai, usto kamara leku bat dagoela. Sartu. Abrilaren azken aldera, milizianuek eza eben ebakuazioa emisala. Erreketiek sartu bizielako. Orduen, gure aitek Gernikara joan zen etxe bat topetan. Abrileko getalo gabeien, hogera joan ginenean, erreketiek Santa Mainasarreko sakonien agertu ziren. Kontu handia aukri bidien, Juanito! Gure etxeko ibartarrak txillizoak abeien atonden hasi ziren, eta erreketik datozela eza eben. Angela eta ni irten ginen Gernikara joateko asmoen. Goizeko 4 zien. Eta gugaz etorri zien. Ni, Felisa. Ni, Romualdo, Arangune gainekue. Eta ni, Hilario, Hortxakunekue. Iaz betea zilegi balitz, nun bai balego bakea, ni ez nintzake etxertzeko lore dien maitalea. Ariestu mendiatzien aike itxoiten geratu ginen. Baina ezan agertu. Gero handik Munitibar aldera joan ginen. Eta Munitibarreko kruzien Andrara topau ginen. Gaztio, zer bekin duzu hemen bakarrik? Torri etxera eta arrotzagozik eta zenso bat ingotu eta torri neguaz. Gero, atera joan ginen automobilek eta ikusten, zeriruek, kamioiek eta gauza iso pasau ziren. 5 aeroplano ibili zien gura gainetik, eta olako batek 3 tiro entzun ziren.
galdetu gainun eta esaeben aeroplano datorren seinale dana. Dano gorten kalera. medikuenaz, ebakuntzen behar zaizu.
medikuek ainge baiostan, eta gero Santanderren inoen, eta barko batien, Frantzera bialdu estien, ez du asko. Maitatua zobera nintzelarik aurra, ez nekienik zertzen amaren beharra. Bortu batean orain naiz bakar bakarra, ama zoroit orduko heldu zaunigarra. Bortu batean orain naiz bakar bakarra, ama zoroit orduko heldu zaunigarra. Gure aurren izenak idazten genituen ondarrean, baina olatuek azkar ezabatzen zituzten. Bazirudien gure memoria ere hustu nahi zutela olatuek. Begira zer tapatu godan, nire birraititerena zen. Hala, ze guapo! Zer jartzen du? Expedición de Asistencia Social del País Vasco, Expedición a Inglaterra, número 3726. Toma. Hori identifikazio zartela da. Erbestera bidali zituzten umein jartzen ziete. Bai. Orduan, zure birraitite, Inglaterrara bidali zuten. Antza. ¡Qué fuerte! Ziura ban itxasontzian joan zela. Nolako izan zen bidaia? Gogoan du? Zenbatumek joan ziren. Non bizi izan zan? Zenbateko egon zen? Beldurra pasatu zuen itzazoan. Eta itzulera? Noiz elkartu zen berrio familiarekin? Ez dakit, joder, ez dakit. Baina birraititerekin hitz egin duzu bai ala ez. Ba, egia esan ez. Ez que zaharren egoitzan dago eta palo ematen du Hostia, tío, Utzi mutila, tranquil. Ez que ez dut ulertzen. Informazioa galdetu alzion birraititeri eta paso egin du. Ja, tío. Ez akizu zuen sorta duzun. Nik ez dut aitite mamari. Eta sobre aitite bizirik duzu. Eta diozu, bizuta puta bat bere egiten. Jete bale. Eta txartagoa dena, erbeste lehenengo eskutik ezagutu aukera galtzen ari da. Zoritzarrez, badago erbestea gertutik ezagutzen duen jende asko gure artean. Ama, beretite bizitatu nahi dut. Noiz iragoitzako bizita orduak. Umeen izena zerrenda luzeak egin ziren. Haien adina eta gurasoen izenak ere zehatz apuntatu ziren. Idatzita geratu ziren haien jatorria, hartutako itsasontzia eta almuga ere. Inorketzuen baina, bidean galdutako ametsen inventariorik egin. Guazen, Gregorio, minutu batzuk baino ez die geratzen eta... Ama! Ez nesu itxi! Ez da parkutzera horretara egon gure! Badakit daztana, baina joanen jazara. Aste batzuk baino erdi izango. Ditzien espero oskein berriro gozara hueltan. Bai, ez do gure, gerrak ez doztear dure. Ikusi zenu ze pasazan herrize bombardatu ebienien. 24 hil ziren. Ez dut gure zuri gauza berdine pasetien. Bai, haide planak barriro bombardetan badatoz, eleixen eskutatuko gara. Edo errekien, nik hain oso tokion bat ezautzen dut erreka ondo posazio
artean, han ez gaitu ide planak ikusiko. Nik edo txutatu dara modu bakarra, Gregorio. Gainera, ez zara bakarik egongo. Herriko umegei oso gazdoaz. Goikoetzeko Martin eta Olazarriko Joan Cruz behor egongo die. Eta Begoña maiztik ezu eta zeukiko doz bebe bai. Ama, altxagarrare joan zenien, segundo jagotok ebezaizten. Bakarrik lotuten bazara, nork lagunduko txuganan da gobernetan, eta soloko biarrak egitzen. Aitziz eta muma hor dauz. Zuez larritzu horregaitzi. Ama, ez da gure, ez da parko txarrorretara egon gure, belburna. Badakien lastana, baina ez izan beldur. Dikien espero dozunien berriro hongo zara hueltan. Eta itze begu gazokiko dugu, baina unen bizara. Gogoratu, eran beti arteize eta belarriko atzeko egarbi. Eta hain kasu maizteri. Hain otoitz egunero. Hain otoitz gugaitzi, familizia gaitzi, eta euskadi gaitzi. Badakizu. Aitzek eta bizok. Pillo amaitzeko. Neska mutilak, itxasontzira! Horrein zoaz. Zoaz bizkor, maiztri ereik edeko zuetan. Olatuetan agur zuriak airean, beldurra laino eta kresalak, herri minari aldezka, etorriko algara sekula, gurasoen gana hueltan. Na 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 askatasunaren kosta. Na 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 na. Joan nintzenean, hautsaroa tiraderan utzi nuen. Eta sukaldeko mahai gainean, jostailuzko zalditxoa ahaztuta, bere plastikozko poltsan. Erlojuari begiratu gabe, joan nintzen. Ahazten zait, eguerdia edo arratsalda zen.
gure zalditzoak bakarrik eban zuen gaua, apaltzeko urik eta zerealik gabe. Behar bada, gonbidatuentzat plater bat prestatzera joan ginela pentsatuko zuen. Edo tarta bat egitera, nire nebaren 7. urte betetzerako. Gure kalea maigabetik ibili ginen, urte betetze kanta bat abesten. Bonbaketariek burrumba egin zuten zeruan. Gure guraso nekatuek jarraitu egiten ziguten. Aitak etxeiko giltzak bularrean estutzen zituela. Amak berriz bera aurpegia estaltzen zuen bere bi eskuekin. Kanpamentu batera iritsi ginen. Bonbaketariek oihu egin zuten irratian. Heriotza korrotatu nuen, baina baita bizitza bera ere. Gure heriotz luzeratz abiatzen ari ginen, oda amaigabe bat errezitatuz. Bardeketek oihu egin zuten irratian. Heriotza gorrotatu nuen, baina baita bizitza bera ere. Gure heriotz luzerantz abiatzen ari ginen, oda maigabe bat errezitatuz. Fatima. Aitari kontatu diot geure proiektuarena eta izeko idatzitako poema hau eman dik. Poema ederra da. Proiektuan sar dezakegu. Oso modu hunkigarria da erbesteaz hitz egiteko. Noiz idatzita da. Badakizunez, nire aita palestinarra da. Palestinatik ihes egin behar izan zuen otso txikia zenean. Israeldarrek bere usua bombardeatu eta nire aitite amoma, nire aite eta izeko hartu eta Siriarantz ihes egin zuten. Han, errefusantuentzako kanpamendu batean egon ziren nahi bat hilabete izbaina. Horietan ere orkoak oso ohikoak dira Israeldarren bombardeketak eta orko baten nire aitona, amona eta izekoen zituzten. Asko sentitzen dut, Fatima. Ez nekien ez. Bidezkoa. Orduan, nire aita Europarako bidea hartu zuen eta ona heldu zen. Orduan, poema hau zure izekok idatzi zuen. Bai. Eta zure aita, gerrakumea da. Badaki zer den bombardeaketatik ihes egitea. Badaki zer den erbestea. Bai. Baita mehatzu eta mespretzua ere. Neskak, ezakizu eldiaz, ezakizu ez den topatu dudan. Bai, mutila guantatu egin digute. Ez dakizue zer serio egin lanean. Bueno, ez dakit pera den edo Mr. Chati. Nik bakarrik, Bueno. Mr. Chatiri esker, intxorta 1957 elkartea zautu dut. Ez dakizu etiaz. Elkarte hau, filoi bat da. Gergo mei buruzko informazio pilo dute. Zenbatu mefuntxeren, nora, nondik aterazien barkoak, behira. Hemen dago guztira, behira. Guztira, 17 bakazio egin ziren Santurtziko portutik. Alemania, erresume batuetara, eta leku askotara. Eta joan ziren guztiak itzuli ziren? Kepa, 2008 ume inguru, ziren buetatu. Erbeste askotan itzulererik gabeko bidaia bat.
eraman zintuzten eta ez zara bueltatu. Eta jadanik, ez dakit zain jarraitu behar dudan. England, Inglaterra! England, Inglaterra! England, Inglaterra! We want to thank the British people for their welcome. We are much better here than in Bilbao now. Familiatik aldintzaso mingarra izaten ari da niretzat. Barkatu, ez naiz aurkeztu. Ni Jose sobrino naiz, Iñaki lagunentzat. 14 urte ditut, eta gerratik erbesteratu izan naiz. Ona, Inglaterrara! Kampamentuan lagun berdeak egin ditut, eta harrera ona izaten ari da. Baina hau ez da nire herriak, hau ez da nire hizkuntza. Hemen ez dago nire familia. Nik Barakaldora bueltatu nahi dut. Iñaki, you have a great potential to develop. You should go to a prestigious school to become an even smarter boy. Iñaki, at the English school, there are other boys like you, and they will tell you to become a great man. Nik ez dut great man izan nahi. Nik altorzendozen lan egin nahi dut, nire aita eta osaba bezala. But Iñaki, you have to think about your future. Ferdinand jauna, nik ez dut ahaztu nahi nondik natorren. Azkenean, ez nuen altorzendozen dukatu, ez da eskola burgez horretan. 15 urte nituela, leusemiak harrapatu mindut, eta Radcliffeko ospitalean hil nintzen. Ezkerrak zenudel nuela lagun. Bere poema batzuk irakurtzeko eskatu nion. Recordarás cruzando el mar un día, tu leve juventud con tus amigos en flor, así alejados de la guerra. La angustia resbalaba entre vosotros, y el mar sombrío al veros sonreía, olvidando que él mismo te llevaba a la muerte tras un corto destierro. Yo hubiera compartido aquellas horas, yertas en un hospital, tus ojos solos frente a la imagen dura de la muerte. Ese sueño de Dios no lo aceptaste, así como tu cuerpo era de frágil, enérgica y viril era tu alma. Orain, mesedez, ez joan, baina almara itzuliko naiz, niri hiltzen ikusez nazazu. Gure baitan loratuko dira desegindako odeiak. Baita jabe bila ari diren ametsak ere. Aitite, nolakoa da erbestea. Barka, orain arte galdetu ez izana. Hain baldar eta ez jakin zuzentzea zure gana. Baina, iziaren ekaitza hotzen nahi nuke. Gerra denboraz galdetu nahi nizuke. Nolakoa den erbestea haur batentzat.
Egunean bitan itotzen ginen, marea gorekin batera. Marea beheretan, desagertutako aurrak bilatzen genituen. Maskorra abandonatua baizik eskenituen aurkitzen. Poderen ara, zelako deskubrimendua egin duzun. Saturraran, emakumeintzako espetxea. Ez nekien mutriku nolakoa egon zenik. Neuk ere ez, kasualitatez topatu nuen. Gerla denborako umei buruz bilatzen dengoela, hori agertu zitzaidan. Dirudienez, oso espetxe gogotla izan zen. Bertan milaka preso egon ziren. Denak emakumezkoak eta ume txikiak. Umeak espetxean, que fuerte. Ja, gainera irudikatu egoera. Hotza, tifusa, gozea. Datuen arabera, 6 urtean, 167 preso hil egin ziren bertan. Eta horietatik 56 umeak ziren. Oso ume txikiak gainera. Hori gutxi balitz, 100 ume inguru lapurtu egin zituzten bertan. Umeak lapurtu? Bai, kartzela zaintzen zuten monjek, emakumeak presionatzen zituzten egin umeak emateko. Ez dut uste ama batek ere bere umea emango zuenik. Nik ez niekin ere umea emango moja fascista horiei. Ni bez. Antza azok bai. Emakume horiek zuten presioa ikaragarria zen. Monjek ez zieten egin umei bularla ematen uzten. Eta gozea eta bizibaldintzak berezikiko gogotak ziren ume txikientzat. Horregaitik asko gaixotu egiten ziren eta beste hainbat hil. Orduan, emakume askok nahiago izan zuten egin umeak eman, umeak hiltzen ikustea baino. Zelako bihozgabeak. Nendik atera ziren monja horiek? Monjak mercedariak ziren, Nuestra Señora de las Mercedes kongregaziokoak. Nuestra Señora de las Mercedes? Bai. Ostia, nire lenguzin batek hori ikasten du, loiun, que fuerte. Eta ze gertatu zen ume horiekin? Monjek familia falangiste izatzen zizkieten, eta ama biologikoek betirako galdu zuten egin umena ataztua. Hori ohikoa izen garai hartan. Emakume gorrei haien umeak kentzen zitzaizkien gen gorriarekin amaitzeko. Gen gorria? Bai. Orduko Vallejo Nájera psikiatra fascistaren teoriaren arabera, ezkerreko jendeak gen batzuen inmoralitatera bultzatzen zuena, gen gorria. Eta gen horrekin amaitzeko onena zen seme-alabak amarengandik banatzea. Puto psikoa. Ostras. Ideaza. Arrazun beharko ginateke. Guapo gerariteke Saturrarangoko espetxean sartu eta argazki eta bideo batzuk egin. Proiektuan sartzeko. Eta ni rilbak grabatu dezaket Instagramen sartzeko. Ezin gara inora joan, oier. Espetxea, 80. hamarkadan eraitzi zuten. Eraitzi? Putada. Zergatik egiten dituzte horrelakoak? Leire, badakizu? Artazoia zen nuen. Gure historia ezagutzea ez da tontakeria. Ja, baina, inork ez batiko kontatzen. Eta geratzen diren azarnak eraitzen badituzten, nola zen nahi dute gazteok gure herriaren historia ezagutzea? Beira, titulo. Memoria zabatu nahi digute. Por cierto, badago, Saturrarango espetxari buruzko oso dokumentalon bat YouTubeen. Eta badakizu nola deitzen den? Prohibido recordar. Nola bestela. Galdutako gauzen bulegora sartu naiz, zutaz galdetzera. Bulegariak inprimakia betetzeko eskatu dit. Izen abizenak, noiz izan zen ikusi zintudan azken aldia, zer zen eraman soinean desagertu zinen gauean. Ez dudala gogoratzen erantzun diot. Oroitzen duzunean zatoz. Gorde du inprimakia bulegariak. Ilarako hurrengoari hots egin dio. Baina hark ere, ez du ezer gogoratuko. Luisa? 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 Jatun! Luisa? Jatun! Isaga! Luisa? Isaga! Nieves! Jatun! Isaga! Antonia! Isaga! Antonia! Luisa?
Nieves! Gizaga! Luis, Pedro. Ramón. Nieves. Gizaga! Pedro, Dolores. Antonio. Gizaga! Dolores. Gizaga! Antonio. Andra. Gizaga! Petra. Gizaga! Petra. Gizaga! Gizaga! Antonio. Gizaga! José Luis. Ramón. Nieves. Petra. Dolores. Adolfo! Ángel. Adolfo! Barkatu jauna! Nire neberen bila nator. Bete inprimakia hau. Izena! Maria Luisa Ruiz Arana! Desagertuaren izena. Ez da esagertu, ostu egin dute. Adolfo Ruiz Arana. Ikusi zenuen azken aldia? Duela 11 urte. Blanesteko tren geltokian. Andra eder bat urbildu zitzaigun. Zarez neba zainduko zuela, eta bueltatu ginenean. Ez Andra ez zumen. Orduan nebak 2 urte zituen eta nik 4. Orain 13 urte izango ditu. Ordutik bere berekin izan duzu? Ez! Zera soñar dezaten asko zenean. Ez du gogoratzen. Gogoratzen duzuna etorri! Urrengoa! Izenak! Nieves Atza Garmendia. Antonia Núñez Iglesias. Dolores Abrait Pujana. Adolfo Ruiz Arana. Jesús Mujantes Slet. Ramón Mengotzea Atzari. Petra Martínez de Pablo. Grace Tete. Gizaga Jau. Ángel Uribe Larrea García. Pedro Ercilla Menica. Luisa Aguirre Oranos. José Luis Uribarri Dermi. Mari Carmen Merín. Ez dakit, non zauden. Ez dakit zein izen jarri zizuten. Ez dakit, nola deitzen zaren gaur. Baina badaki, nor zaren. Ramón Mengotzea Atzari. Gizaga Jau. Grace Tete. Jesús Mujantes Slet. Pedro Ercilla Menica. Ez dizut zure hortzara itzuliko. Ez dizut, ostu zizuten bizitza berreskuratuko. Baina zure izena, ez da berriro papel utz batean geratuko. Ez zarete desagertu. Ez zaituztegu ahaztu. Zuretzat, zugatik. Baziren bagara, memoria da lotura, ezin dugu ahaztu, ta ez dugu zaztura. Baziren bagara, memoria da lotura, ezin dugu ahaztu, ta ez dugu zaztura. Baziren bagara, memoria da lotura, ezin dugu ahaztu, ta ez dugu zaztura. Baziren bagara, memoria da lotura, ezin dugu ahaztu, ta ez dugu. Itxaropena disiplina bat da. Itxaropenik ez dagoela onartzen baduzu, orduan, itxaropenik ez dela egongo bermatzen duzu. Itxaropenaren aurkakoa ez da etxipena, baizik eta konformismoa. Bueno, lagunak, lanak ito, bukatu dugu. Bai, baitzugu argazkiak, bideoak eta dokumental bat ere. Memoria historikari buruzko lan bikaina talde. Bai, onartu behar dut, asko ikasi dudala gure historiari buruz. Bai, lana kristona izan da. Baina mendik aurrera zer. Ez zaizu iruditzen labur geratzen dela. Nork izango du gure lan honen berri? Leirik arrazoi du. Eskolako drivean aparkatutako beste dokumentu bat baino ez da izango. Eta zertarako. Bueno, gutxienez nota hona ateratzeko.
Eta ez bakarrik hori. Proiektuak desberdin pentsatzeko balio izan diogu. Bai, oraingo eta lehenengo fasismoaren benetako aurpegia deskubritzeko. Bai, baina begiratu ingurura. Begiratu hauteskundetako inkestak. Ematen du historia errepikatzen ari dela. Ematen du ezer ez dela amaitzen. Batu dugun informazioa zerbait eraginkorragoa egiteko erabili beharko genuke. Gure lana gu aldatu bagaitu, zergatik ez erakutsi beste gazte batzuei? A ber, ez da nahi duzu. Geure lana imprimatzea eta institutuko patiotik banatzea? Ez. Zerbait potenteagoa. Ikuskizun bat. Bideoak, argazkiak, musika, antzerkia, dantza... Zerbait kaineroa gaztei erakusteko. Bai, ni atope leirerekin. Dire, bai? A ber, pizkat flipatzen ari zarete, ezta? Zer nahi duzue? Eszenatoki batera igo eta ikasi dugun erakutsi? Baina nola, gu ez gara artistak. Hola por ti, bonita. Jende pilo bat ezagutzen dugu. Gaztetxekoak, istiko lagunak, hemen asako musikari daude. Nik dantza taldekoekin hitz egin dezaket. Jozta? A ber, eta testua? Testua badaukagu. Proiektuan egindakoa kontatu dezakegu. Zer dinozue? ¿Se aprueba la moción? Bai, ezta? Bai. Nea, maneskak. Altzai purdeak eta zigendeari belarria jaten. Fakre honte, gora Antigona! Gora! Posible da beste mundu bat baino ez da esaten, ez da opakeik baldin bada ogerra klasen arten. Espainetan kolore falta, tardarke zurrak, bizdia eria, bizdia naiz talatu. Zuk heldu bat, nik beste bat, orain abiatzeko bagara lau, nahi beste gau, nahi beste gau. Zuk ardoa, nik zilarra, elkarren duta biterdi gara, batera biterdi gara. Lau zortzi bat, bi, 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 lau zortzi bat, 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 bi, lau zortzi. Amasei hogeita amabi, bakoitzari bere beharren arabera, bakoitzak daukana jarri. Denak ea eta bakarrak, inorez da bat bakarri. Zure askatasunak askatzen hauni. Zure berdina ez da zure txaia, lakuntzan gaude, aizpata nahiak. Biden ez usteko bide bakarra, oso lanaren indarra. Badatorotza Jendean faier da gure performantzarekin. Bai, lagun pila bat implikatzen ari da. Bai, baina gauza asko oraindik oso berde daude. Ega ontzen jotu behar dugu, dantza... Izaro, lasai. Take it easy, mi amor. Dena de puta madre doa. Hau dena ospatu behar dugu. Guazen festa, guazen parranda. Gainera, gaur. Ni urte betetzea da. Zorionak! Kerik asko, lehenengotik inpresian nire kontu. Aurkariari mesede egiten dioten datuak eskutatu, eta aldeko hedabideen laguntzarekin kontraprogramatu. Zure aurkako informazioak eukatu ezin badituzu, beste informazio batzuk asmatu, distraitzeko.
Oro har, propagandak beti funtzionatzen du gizartean aurretik existitzen den aurreiritzi batean oinarritzen denean. Emozioetan errotutako argudioak zabaltzea da kontua. Emozioetara jotzean, analisia razionala eta pentsamendu kritikoa oztopatu egiten dira. Markel! Zela burua! Nozen zurekin dantzan zegoen mutilka txarro hori. Hainbestetek ipresi, ondo pasatzen zenen atxokoan, Bai, ondo pasatu nuen, bai. Etikoek eguna izorratu zidaten arte. Zer gertatu zen ba? Zer ez, batzuek kartela lapurtzi zidatela. Jodas. Moroak oier, benetan? Bai, moroak. Hori da informazio garrantzitsuena. Ez duzu esan altuak alabazuak ziren, zenbat ziren, argalak erodiak ziren. Ez dakit, zuriek izan balira, beraien jatorre galtuko zerieke? Mira, Fatima ez da zirroi horrekin, Horien ez tratatu ni arrez izapenditz bezala. Osa, que moroak esaten duzunean, zer ez nahi dezu? Marokiarrak, arabiarrak, musulmanak, ez dakit, pasaporte eskatu zenien? Zubanak izu zertu zenien izen. Justu dira gauez lapuretan dauden horiek. Lasai, Lasai zertzain talazera ziko da delinkuente horien jatorria esaten. Hor jakingo dugun nortzu diren lapurtzen dutenak. Ertzaintzak, lapurtzen duten horien jatorria esan beharrean, haien egoera sozioekonomikoa ze prekarioa eta gogorra den esango balu, agian kontrotuko ginateke egoera horien kontra zerbait egin behar da. Ea noiz hasten diren benetan destapatzen, benetan lapurtzen digutenen negozio ilunak. Enpresa energetikoak, inbertzio fondoak edo bankuak. Gazte horiek guztiak lapurretan egitera baina ez dira etorri ona, Hori ez da egia. Gehienak ikasten daude, zu eta ni bezala. Edo lan egiten, eraikuntzan adibidez. Lapurtzen duten horiek minoria txiki bat baino ez dira, eta askotan ez dute beste aukerarik. Nidak idan gauza bakarra, bereiek lapurtzen diaten bigarren aldia dela. Zeo no, salkoño. Ezekin nola uzun dietik diskotekan txartzen. Nik hartu dukin dituzke eta... Ta zer! Azalaren koloreagatik diskriminatu. Horrazkera gaitxik, horrek izena deko, Venga, zaituko gara pizka bat? Zer zuegin ezin da? Igual fatzek arrazoi dute eta jende hori emendik bidaltzea hobe. Bidaltzea? Bidaltzea nora? Mediterraneora? Eta homosexualak nora? Psikiatrikora ze fasisten arabera zuen gaixo zaudete! Oier! Venga, ez da ez moztu! Puta mora! Marikan! Fatima! Utzi bakea! Nire osokideak etxe bagatxera etorri dira. Desokupakoak herrian daude eta jende pilo bat batu da atal horrean desauze oztopatzeko. Venga, zuek abisatzera etorri naiz. Familia bat haien etxetik botako dute. Venga! Gure arazoa ez da desobedientzia zibila. Historikoki, gauzarik ikaragarrienak, gerrak, genozidioak, esklabotza, ez dira desobedientziatik sortu, obedientziatik baizik. Horixe da arazoa. Jende gehiegi obedientea dela, pobreziaren, gozoiaren eta injustiziaren aurrean. Eskubidea,
Historiako oso une zirraragarria da oraingo hau. Gero eta jende gehiago aitortzen du mundua aldatu behar dela. Mundua erabate eraldatzea posible balitz bezala jokatu behar dugu. Eta etengabe egin behar dugu hori. Giza eskubideen aldeko borrokak ez duelako inoiz etenik. Eta orain zer egingo dute? Non egingo dutelo? Ez dakit, igual gaztetzean, edo? Bueno, gutxienez, protestei esker udalak irtenbide bat bilatuko du. Leire, zure bila ibili gara. Zer? Zelan zaude? Ezen zure errua izan, polizia asko zeuden. Bai, ezin genuen gehiagorik egin. Nire errua izan da. Neu esan naiz ikaratu dena eta arresia hautsi duen. Izmene puta bat naiz. Egon tranquil. Normala da kojonatzea. Bai, geratu gauza honekin. Gero eta jende gehiago joatan ere da olako protestetara. Herrian jendea kontzientzia hartzen ari da. Bai, eta horretan badugu zer esan. Proiektuarekin aurrera egin behar dugu. Ez duzu ikusten. Gure proiektuak ere ez du inolako zentzurik. Nola ezetz? Eta non geratuko da ikasi dugun guztia? Zeuk esonen ba esaten gure historia ezagutzea dela fascismoaren kontrako antidotorik onena? Ez duzu ulertzen. Dena joan da pikutara. Familia bat kalean. Herrian gero eta pintada eta machista eta rasista gehiago. Eta txarragoa dena. Jarrera fascista horiek gure kuadrillan bertan ere. Nori interesatzen zaio memoria historiko. Laukatu baino eskar. Laukatu? Nik uste pentsatzen duguna baino gehiago gara. Goraztu Palestinaren aldeko mobilizazioa. Hori da. Begira, Leire niri lan honekin ez baino lehen. Guztia bost zora zitzaidan. Baina, proiektuari esker gauza pillo ezagutu ditu. Eta batez ere bat. Fasismoa, injustizia, tirania eta sufrimendua dakartzala. Nik uste dut, emanaldi egin behar dugula. Nirekin ez kontatu. Eta zu, Fatima? Ez, ni nire gauzak hartu eta banoa. Ama, esan. Zer? Ama. Ama, atzo egon nintzen berarekin eta ondo zegoen. Ama. Ama, ez. Ama, atzo egon nintzen berarekin eta ondo zegoen, ama. Ama, ezin da izan, ez da posible, ama. Atzo egon nintzen berarekin eta ondo zegoen, ama. Ama, ez. Ama, atzo egon nintzen berarekin eta ondo zegoen, joder. Dena ondo, Markel. Ama zen, beraitite hil egin da. Asko sentitzen dut, Markel. Nono, minak, Markel. Sentitzen dut. Ikusten, geuk ere dugu patua gure kontra, Antigonak bezala. Suposatzen dut batzuetan, jakin behar dugula noiz amore eman. Eta jazta. Eta non geratuko da ikasi dugun guztia. Hauen la puta. Hay una mierda! Begira. Birraikite urteetan zehar duki dut eta zioten inoiz garrantzirik eman. Nire txekun historia nuen ezagutzen. Nire burua ere nuen ezagutzen. Dan honi esker, berreskuratu dut berarekin nuen harremana. Eta berreskuratu dut galduan nuen memoria. Ikasi dugu, fascismoak gure herrian eragin dituen minak. Eta orain, kabroi horiek, bate joka ditugu berriro ere. Horregatik egin behar dugu aurrera. Zor diegu frankismoak matxakatu zituen horiei guztiei. Haurtxaroa erbestan utzi zutenei. Ta nire birretiteri. Maria Luisa Ruiz eta bere neba Lapurtuari. Pedro Gaiastegi.
Amalia Arregi. Jose Sobrinori. Marabillazi. Otxandio, Durango, Bilbo. Gernika gaitxik. Palestina gaitik. Fasismoak bere identitate sexualagatik batzakatu zituen guztien gaitik. Leire, zer dinozu? Saturraran. Saturrarango emakume eta umeengatik. Arrazoia daukazu, emanaldiarekin jarraitu behar dugu. No te da iraganaren eta orainaren arteko muga, gure arbasoen historia lausotzen usten bada. No te da, no te da. Arratsaldeon, hau izan da memoria historikari buruzko gure lana. Guretzat oso probetxuzkoa izan da, espero dugu zuentzat ere hala izatea, baina orain, antzokitik joan aurretik, favore bat eskatu nahi dizuegu. Altxatzeko eskatuko dizuet. Altxatu, mesedez. Altxatu, arresi bat osa dezagun. Memoria ezabatu nahi digutenen kontrako arresi bat. Eta argi bat piztu. Piztu zuen mobilen argia? Argi bat itxaropena pizteko. Argi bat, etorkizuna ilundu nahi dutenen kontra. Argi izpi bat, gure historia argiztatzeko. Gure aurrekoen bihotzen daupada garelako. Daupada biziak. Zeru herrian ozen entzuten den. Memoria gara! Egindako mina ez dugu azen, 80 urteren ostean, hilgabeko bihurtzen loreak, etengabe sortzen dira. Orain ere, haien bihotzen taupada gara, taupada bizia, zeru berria, ozen entzuten den, memoria gara. Orain ere, haien bihotzen taupada gara, taupada bizia, zeru berria, ozen entzuten den, memoria gara. Orain ere, haien bihotzen taupada gara, taupada bizia.
Nik banekien ezer ez zela amaitu. Iraganak oraina dakar, eta orainak geroa. Horregatik izan behar gara memoria. Ezer ez delako amaitzen. Itxaropen batean etxipunan emateko mugan zeure bateko burkideak ondoan erortzen nundotu da garaipena xama bibartzean utztako korpuak eguzki lore itxuen antzera iartzen direnean nunote da Frankoren gerrak suntxitu zigun Euskaldunon arrobia, atzo eta gaur fasismoaren, gorroto garratz goria, aurrak milaka erbestetuta. Ezin besteko zoria, naizta urtero gogoan izan, Gernikako historia, ondorengo gorde dezagun, benetako memoria.